Elkarrizketa egin degutan, zehoze esan behar gendun. Ala eta guztiz gure gorputzak, oraintxe dauzka gulegun. Iker hizketan honekin eta geroarekin gaur egun. Zuk ere jada etorri aurretik, errezile zautzen zendu. Nik lehenagotik ezagutzen dut, herri hontako dantzea. Berso batean egingo dizut, gaur maialen balantzea. 11 juerga egindanago, aurrea eta atzea. Pentsau afeitaure naiz egin, hori da konfiantzea. Alperkerie disimulatu oidu gizonak aidean. Ala eta guztiz nola esperientzi asko daukazun aldean. Nabaritzen da egontzerala hemengo lagun aldean. Zona bipare ba omen daukan akerren sozidadean. Otordu batzuk egindanago, lagun arte edarrean. Bersotan ere aritua naiz, altu eta indarrean. Musean ere jokatua dut, lagunekin marmarrean. 3 ofizio egiten itun, eta egun bakarrean. Bi ofizio egun bakarrean meritu edak hauen lan. Ni urretxuti gutxi etorri naiz, baina nahi nuke aldela. Alare zehoze entzunda neukan, ta neri saldu bezala. Egie alda bi bokalekin soilik hitz egiten duela. Bi bokalekin hitz egiten dute, esplikatu dezu ara. Baina alare hitzez beteta, daukate hauek ganbara. Ze arrazoiak ateraldiak, nolako berso hilara. Keinua ere nahiko izaten da, alkarru lertu nahi bada. Bai keinu ere ona izaten da, baina horrekin ezin bete. Ni gutxi askoen naiz etorri, eta beraz zenbat neke. Kotxe zalea ez naiz bereztan, trikitikine naiz fuerte.
gaur ona heldu naiz baino ara, joaten utziko aldiate.